Hazerria eta otsoa. Otsoak ehizan zebilela. Bete zuen bere ur huspe edo leizea. Aharikiz, erbikiz eta ehunkiz, eta bazeukan zer jan egun askotan. Usainera aurreratu zitzaion, hazeria leize aurrera, eta kanpotik edo sarreratik diotsa otsoari: Nire jaun prestua, egun asko da elkar ikusi ez dugula. Hargatik natorkizu gaur egitera ikusmen edo bisitatxo bat. Bestetik nire sabeleko ehuntasunak egun askotako jan ezak, nauka egin gabe. Uste dut errukiko zarela nitaz, baduzu zer hor zer eman zure kalte ezagutu gabe. Igarri zion otsoak zer zerabilen hazeriak, eta diotsa barrunbetik: Asko jakin gaiztoa. Guztiak ezagutzen haute. Ken handi hortik, ez hator hi nire onez, atera nahi nauk hemendi, gero harrapatzeko isilik nire janariak. Bila ezak alper zital horrek, nahi dek inoren mahain jarri, galanzki bazkaldu eta beharrik eginez? Azeriak irten zuen, buruz behera eta erneguz, eta dio, otso zeken eta prestueza, gogoango didak nire zer jan ematea ukatua. Joan zen basoan, ardiak zaintzen zegoen mutil batengana, eta esaten dio: Artzaina, ze sari edo alogen emango didazu, agertzen badizut non dagoen ezkutaturik otso zure ertzain handia. Harrapatu edo hilko duzu hitz erraz.